Egunon Joseba, ongietorriak Donostira. Ni Aitor naiz eta gaurkoan Sport Tabernako kontutxoa kontatuko dizkizuegu. Sport Taberna da tradizio luzteko taberna. Gure nagusiek, bai Jose Luis Bai Arantxik hartu zuten 2001an da kafe taberna bat izatetik pasazan gaur egungo pintxo taberna bat izatera. Guk irekitzen dugu momentutik, badazkagu barrako pintxotzak, eta gero badakagu ere eskaintza berua. Horiek eskatzen dira momentuan, eta momentuan egiten dira ere. Eta beste aldetik, razioak ere. Guk erabiltzen ditugun produktuak dira ekoizle txikiei erositakoak, eta garaiko produktuak izaten dira. Produktuen kalidadeari eta gure lanari esker, Sport Taberna urte gutxitan bihurtu da Aldezarreko klasiko bat. Eta guk hemen izaten ditugu bai Donostikoa eta Aldezarreko bizilagunak, eta baita kanpotar asko ere. Janariaz gain, edariari ere garrantzia ematen diogu, ohiko ardoetaz eta garagardoaz aparte, gaur egun eskaintza zabaltzea erabaki dugu, bermuen munduan sartu gera pixkat, eta oso harrera ona izaten ari da momentu. Nezkero, Markel, zai duzu esukaldian. Esporteko pintxoi famatuena foie plantxan da, eta hortako 3 osagai erabiltzen ditugu, foie freskoa, ogia eta maldon gatza. Pintxoa eskatzen duten momentun, moztu egiten dugu. Oain, ogia eta foie jarriko dugu plantxan. Alde batetik oain inda da honen, huelta emango diogu. Oain moztu egiten dugu. Oain plateren jarriko dugu. Eta sal maldon gatza botako dugu. Eta oain bakoitzen gustora, nahi bazue piperruina botatzen da. Gaur baten prezioan 2 pintxo. Txangurroz betetako txipiroiak egingo ditugu. Pintxo hau egiteko osagaiak dira txangurroa, hau egiteko lehenbizi inde txangurroa egosi, gero xehetu eta ondoren maionesakin nahastu. Eta hau da emaitza. Txipiroiak, baratxuriz eta pereziaz indako olioa eta itxaski saltxa. Saltxa hau egiteko erabiltzen dugun osagaiak dira ura, tomatia, gambak, ogia eta brandia. Eta orain txipiroia beteko dugu. Kontuz eki behar da, hainbeste bete eta gero, iesingoa eta pixkate utzi behar da. Txangurroa ez irtetzeko, txos batekin itxi egiten dugu. Oain, txipiroia jartze du plantxan. Ia txipiroia inda da honen, burua botatze du. Hasiratik botazkero herri ingo da. Itxaskalta botako du, txipiroia atera, zotzak endu eta burua jarri. Baratxuri eta perexil olioa bota eta maldon gatza eta listo. Hemen dezue pintxo. Joseba, hemen dituzue Sport Tabernako pintxotariko batzuk. Eta nahiko bat zenute besteak probatzea etorri, hemen txongo behar zuen zai Donostiko Aldezarreko Sport Tabernan. Aio.